Ongi etorri, Beñat. Eskerrik asko. Beñat, nerabe zaroa esan dugu, zuk 14 urte zituzun diagnostikoa jaso zen du momentuan. Nola izan zen, azalduko diguzu pixka bat? Bai, prozesu luzea izan zen. Lehenengo sintomak sumatu nitunetik diagnostikoa jaso nuen arte, prozesu luzea izan zen, eta uste eskolatik atan nintzela, ospitalea juteko, froga batzukin eta gero berantzunak jaso behar nitulako, ama daitarkin ju nintzen, eta hoxe, beti bezala, urte luze hortan izan genitun beste frogetan bezala medikuan gelara jun ginen, eta kasu hortan esan zigun, ez ditut hitzak ondo goatzen, baina esan zigun linfomea jotkin, eta nik linfoma hitza zertzen ez nekin, baina nire gurasoen erreakzio ikusita, banekin zoze txarra zela. Eta, pixkatola izan zen lehenengo momentu hori. Eta zer da, etxean dagonak ez, jakiteko linfoma hau zer dan? Nire, lehen aipatu ez zuen erabezara batala, eta nire inozentzia hortan ez nuen gehiagik ikertu, ez nituen datu gehiagik, baina bakit dela sistema linfatikora eragiten duen minbizi mota bat, baina hor arte. Eta zuk gorputzean somatzen zen duen? Bai, esan bezala, diagnostikoa jaso baino urte baldenago, klasen neola, 3. DBH mailan, lepon, ez dakit klasen neon, ikutzen eta notatu nuen lepon bulto bat. Eta, sin más, gero esoenketan ekan, irakaslai komentatu nion, ez da ezer, obviamente, berak ezak ezer, gero amakalen ikusi nuen, gangliok izango ja, o lo que sea. Eta, lehenengo momentu hoi eukin nuen, ez genion garrantzi gehiago eman, baina denbora pasatzen juntzen, amonak esatezian, batzutan nekatu ikusteziala, o lepoa puztuta ikusteziala, o lako gauzak, eta, hoi udara bukara izan zen, kurtsa bukatu, udara bukaeran, eta horrela baki genuen, behar bada medikura jutea, behar sakonago behiratzea. Eta, horraz izan pixkat froga epe hoi, udara bukaratik, laugarren DBH kurtso erdira arte hoi izango zen, eta, froga ezberdinak intzizkiaten, hemen biopsia bat intziaten, bulto hortatik zatitxo bat ateatzeko eta analizatzeko, eta ateazen printzipioz etzela ezer, zakitzen zen erantzun zehatza, baina, etzaren ezer txarra. Eta, hor goatzen naiz, familia eta ingurukok eta lasai ginela, porque suposatzet ingurukotan beldurango zala. Eta handik gutxira, kuarto neon ikasten, ni beti ikasten baloi batekin ibiltzen naiz, eta baloi enintzen petxoa gotatzen, eta bulto moduko notatu nuen hemen petxon. Eta berriz gurasoi esan, eta sustoakin eta, obviamente, medikoa junginen berriz, froga bat iteko zitatu ziaten, eta hor bai atea zen, minbizia zela. Hor, medikoak esan zezu momentuan, uste zu Beñat esan zen niola edo zure preokupazioa zala, ea arratsaldean entrenatzera. Berri hori inozentzia hortan, nik ikusi nun gurasoen erreakzioa eta suposatzen nun, zoze txarra zela, baina ez dakit, beldurra nik ez nun, ez dakat guain horitzapen, igual momentun sentituko nun, ez dakit, baina egia da, lehenengo galdera iniola, izan zela, atxalen entramendu honekala, eta banukan entrenatza jutea. Hor, beldurra ez izatea momentu hortan. Bai, baina, klaro, minbiziak berez beldurra emateu, eta beldurra eman behar du, baina nik uste, gazte harrapatu nindun, eta behar bada nintzen konstiente ezakit, pero bai, hola reakzionatu nuen. Igual momentu beldurra sentitu nuen, eta modu bat izan zen. Pero nik buru nola dakat. Eta noiz konturatu zinen, noiz japetu zinen izan zinen konstiente, zerbait larria zegoela? Bi momentu ditut, esan bezala linfoma jotkin zertzen ez nekin, eta gero, obviamente, guraso gita hitzein da, banekin minbizia zela, baina nahi linfoma, ez dakit, eta goatzen naiz medikuai, ospitalen nola ingresatuta, galdetu niola aizua, minbizia da, no? Eta baietz esan zian, eta pixkatu errealitate bezala, eta gero, sin más, eta netzako momentu gogorren izan zen, kimioa jaso eta 2 astetara edo, dutxan sartu nintzela, eta ikusi nula hilar orten hasi zitzaidala. Hor izan zen, golpe realidad, porque nik ikusten un kimioa hartu eta zitzaidala hiek erortzen, eta esaten nun, ez dakit, porque banekin nire minbizi bat larria da, baina harrapatu ziaten fasen eta oso momentu gana zela, itxaropen handia zeola, dena ondo zeola zentzu hortan, eta esaten nun, igual nahi ez zaitik erortzen, igual nik ez dut gaizki pasatuko, eta golpe realidad hori izan zen. Dutxan sartu, eta jaboia ematen egon, eta lurra behiratu, eta derrepente kriston hilepila ikusi, eta esan nostraz. Eta hor nola bizi du nerabe batek momentu hori? Negarrita eta ondo da, norbaitek negar gura balin badu negarri behar da, sentimentuk ez diazkutatu behar, baina nik prozesu guzti hortan ez dut negarrik, ez dakit buru negarri nun momentu ikan, eta hori izan zen momentu bakarra,
igual golpe horregatik, ia eroizitza dela ikusi, amai esan, etxazpin pelukerian ekan, pelukera jun, burua rapatu, eta igual, pues, zure burua beti bezala ikustetik, de repente, pues, buru soil eta hola ikustea, pues, hori got netzako golpe oso handi izan zen. Hor xok bat egon zen. Eta orduan hori izan, momentu gogorrena esango nuke. Eta zure ingurukoak negar gehiago egin dute edo? Seguro. Osea, nik argi dakat nire ingurukoek asko zukerro pasatu zuten nik baino. Zer somatzen zen duen? Bueno, oso ondo inguratuan egon. Eta azken fine naturaltasuna handia. Egia da, lehenengo momentu hortan gurasok kezkatin ziala, eta seguro nago, baiek bakarri zaudenen, kezkak eta neharrak ingo zituela, berra ina, baina nerekin beti normaltasuna, poza, positibotasuna, lagunak ere bai, anaia arrebak ere bai. Anaia, Martin eta Maria txikia zien momentu hortan, ni baino gaztego dira. Momentu hortan txikia zien, eta ez dakit baino zian konstiente, baina anaizarra bigarren batxilleren zeon, eta anaizarra ja hor heldua zen, eta oso ondo ere bai oso positibo betinekin, natural, bai, natural. Eta horrek zuri lagundu zizun bainat? Hori ikusteak? Bai, ikusteak, porque netzako bizitza aldaketak izan zituen, baina ikusten, ingurukoak igual jarraitzezula, esanet, harreman aldetiko, ez jarrerak ez ziela aldatzen, o lo que sea, gauza batzukin kontu zibili behar ginen, etxen asko geha, eta orduan nik gelanean anaiakin banatzen nun, eta guain gela bat netzako bakarrik nekan, eta lako gauzak aldatu zian, baina nerekiko jarrera eta oso naturala zen, eta horrek lagundu zian. Eta lagunei kontatu zenien? Bai, pero, hola, ez dakit zantzan atxalde hortan entrenatzen jun baino lehen, urrengo atxalde ez dakit, pero guatzen naiz bi lagunekin jetxin nintzala, eta portalen ginela, esan niela, medikoa junez, eta porque bazekiten frogekin tane bilela, baina, hau esan dit. Osa, natural, osa, igual, guain takto gehiokiko nun, ez dakit, baina momentuan horrela ateratzen, eta ondo juntzan, ez? Osa, horrela izan bartzun. Eta lagunak eta kristo, osa, ondo. Bereien erantzuna nolakoa izan zen, zuk hori esatean? Natural. Osa, eske hitza naturala, ni kalea jaisten nintzen, buruz egatu nintzenen buf batekin jaisten nintzen kalea, eta berez gauza arraroa, arrunta jendeak kalen buf batekin biltzatela, pero lagunek inoiz ez ziaten ezer esaten, jendeak inguruko jendeak inoiz ez zian ezer esaten, osa, natural. Orduan nik ordenare fosala eramaten nun. Natural, ez bizitzako beste zati bat ez itzikateatzen, baina bai. Eta DBH, derrigorrezko bigarren hezkuntzazuk etxetik eta ospitalean, ez, ikasi behar izan zen nuen. Nola izan zen hori zuretzat? Aldaketa bat, baina egia da bitu, ni momentu hartan, laugarren DBH-en, ikasketetan, ni joan oso zuzen hola, eta bai, minbizia pasan unetik, hor kriston norabide aldaketa okinula zentzu hortan, eta kasu honetan eskolak etxen jasotzeak eta ere lagundu intzian, adibidez, matematikak bezalako ikaskaian ezitzea daizkien bate gustatzen tola, eta horrekuinin etxea etortzen zen irakasleak asko lagundu zian, historiare derrepente interesatzen hasi zitzaidan, eta egia esan oso oroitzapen positibo ditut ikasketak nola bukatu nitu. Bai, hau, eskertu behar da ikaragarri ez, etxez-etxeko zerbitzu eta ematen dituzten irakasle guzti hauei, ze sensibilia dauki behar danez. Gustatzen ez zitzaizun asignatura bat momentu ez, pixkatxar batean, zuri gustatzen bukatzea ez. Bai, eta gaina, bitu, amakin itzenet elkarrizketa honen arira gauzak galetu izkiot, porque nik momentun kontrolatzen izan gauzak, eta esantzian, kasu hau da hezkuntzak ematen duen zerbitzua dela, eta ama enteatu zen Aspanogi elkartearen bidez. Eta egia esan, puntazo bat izan zen. Bai, zondo, horrek ere uzten dizu zure bizitza jarraitza ez, nahiz eta prozesu horretan. Eta gero, harremanak, adibidez, matematikako irakaslarekin. Bai, Fernando, ez? Fernandokin beti gaten ez da, bestekin de kriston tratu nun, baina ez dakit bereziki Fernandok markatu zian. Zergatik, hor? Ez dakit. Ez dakit matematika zialako eta zitzaizkian gustatzen eta errepente, ostras, ez dakit interesatu, baina, konexionak genekan, divertigarriak egiten zituen. Konstiente naiz, bantzako ni unbe bat nintzela, pero nik momentu hortan, igual lagun bat bezala ikusten nun, ez dakit, eta konexio joki genuen, bere telefonoa dakat, ezkia urtero idazten, baina bai, ni aitakin askotan ikustea, eta zemuz da bainat, o batzutan idatzitegea, bai. Konexio hori, ez? Bai, joki genuen, bai. Konexio hori. Eta bainat, iritsi zen, momentu batez, sendatzen zehala. Nola da momentu hori? Ospitalen neon, kamila baten, sango nuke aita alde baten tamabesten, eta
bagenik egun erantzunen zain ginela, esango nuke, ez dakit zien erantzun definitiboko, ez dakit esate duen egun hortan, jakingo ez du esan datua zaudena, ez naiz batzen, baina, bueno, konstiente gine egun hortan, igual hoi jakin genezakela. Eta hoi, beti urduri jartze ginen, medikoan ez etorriko zan, tal, eta egun hartan etorri zen, eta berri hori hitzak ez ditut batzen, baina sendatuta. Eta, aita eta ama berri zen, eharrez, besarkadak, nire pixkatola abrumatua bezala, ostras, bukatu da ez da bukatu, ez dakit, baina poza gero, familia pozik, emezuak, kristen apoio, inguruko jendeak ere, obviamente, kriston poza eukizun, eta hori helarazi ziaten. Eta noiz eman zizuten alta bainat? Prozesu luzea da, ez dakit minbizi mota guztiekin iguala den, baina nire kasuan, nahi beti esate ziaten linfoma de Hodgkin, ez dakit beste kasutan iguala den, baina, bueno, rekaida arriskua daola epe luzera, hoi dakat burun. Eta ordu nire kasun alta definitiboa eman ziaten 7 urtetan. Osea, hasieran, ez dakit, izango zian 2 astero errebisioa, gero hilabetero, gero 3 hilabetero, osea, epeak luzatzen juteia. Baina, esango nuke azkeneko zea, eta alta, 7 urteta izan zen. Bitu, berriro ere, makinizketan nahi nintzen leheno, eta esan dit pandemia, baino lehen izan zela inguru hortan, orduan 7 urte kalkulatzen dut. Orduan, ona etortzeko amarekin elkarrizketa interesantzik dut izuzuen, zinen gogoratuko. Hau nola zano, batez ere, xetasun horiek, hau nola gertatu zano, irakasleen zea nola kudeatu zano, gauza horiek nik ez nekizkin, eta horiek galetizkiot. Hor, prozesu guzti horren ondoren, horren ostean, zure ibilbidearekin jarraitu zendun eta futbolari profesional bezala, nola izan zen hori? Bueno, ni garai hartan Turinen egon jolasten, herriko talden, justu izan zen, kadete juvenil prozesu hortan, pasatzeko prozesu hortan, eta juveniletan beti daude ekipo bat, ekipo B. Eta nigo atzen naiz entrenatzaileak nintzen nula, eta santziala ekipo bera jungo nintzala. Eta, nik normal hartu nun, ni beti zentzu hortan beti izan naiz nahiko langile esango nuke, o disiplinatua. Eta, nik udaren lan indun, fisikamente ono jarri nintzantola, eta, resulta atalden gatu nintzela, eta handik jolasten, gero lehenengo ekipora eman un salto, Real Unionek fitxatu zian, Real Unionen segunda ben debutatu nun, eta, pixkatena, ez dakit, beti ametsa hoi da, baina nik enun ezer bilatzen, pixkat rodatua juntzan dena. Resulta, Real Unionen bigarren ben debutatu nun, Amoribetak fitxatu zian, Amoribetakin segundara igo ginean, eta eta hemen hau, profesionalmente. Profesional, nahi arroroit ez, porque ez lehenengo maila ez bigarren maila, pero oain nire lana da. Pero nahi arroroit ez, porque netzako profesionalak dira, Atletik, Real, Barça... Goikoian ez, lehenengo maila hortan dara, baina bestea. Pero naiz, guantxo bertan futbola nire lana dela, eta orduan profesionala konsideratzea, orduan netzako. Ez dezu demora galdu, bainat? Ez. Ez dezu galdu. Eta egia da zure ametxetako bat badala, ez? Soinu hezkuntzako irakaslea izatea. Beti, kirolak asko uste zaizkit, umekin beti ukiet konexio berezi bat, eta gaztetan beti esaten nun, gorputz hezkuntzako irakasle izatea, laletxe izan behar du. Eta magisteritza ikasiet kafidekin, Deuston, doble grado. Eta beti nire bizitza hortara enfokatu dut. Egia da, gero handitzen jo naizela, osasun mentala eta ere asko interesatzen hasi zaidala. Nire bikotea leire psikologa da, eta ez dakit beste mundu bat bezala ez dautu dezentzu hortan, eta guentxo hortan nahi ziten inteligencia emozional edukativa master bat, porque, osasun mentala eta ere asko interesatzen zaizkit, eta horren ez dakit guentxe nundik nahi duen enfokatu nire etorkizuna, baina, pixkat barem hortan nengoa.